Ongi etorri Donostiako EASO Politeknikoko erdi mailako mekanizazioa ziklora. Ziklo honek metalak eraldatzeko industrietan lan egiteko gaituko zaitu, honako lanbide hauetan aritzeko. Makina erreminten langile doitzailea, makina erreminten eragilea, tornularia, fresatzailea eta mandrinatzailea, zenbaki kontrolezko makinen prestaketa eta erabilpena. Erronka bidezko metodologia kolaboratiboetan aintzindari gara eta eskarmentu handiko irakasle talde finkoa daukagu. Planoak interpretatzen, makina eta ekipo desberdinak erabiltzen eta zenbakizko kontrolean lan egiteko tresna informatikoak erabiltzen ikasiko duzu. Eta tailerrean zein geletan segurtasun neurriak ondo betetzen ikasiko duzu. Ziklo honetan laneratzea oso altua da. Praktikak edo prestakuntza duala egin duzun enpresan lanean geratzeko aukera duzu. Zikloa amaituta, zure ikasketekin jarraitu nahi baduzu, fabrikazio mekanikoko produkzioaren programazioa eta fabrikazio mekanikoko diseinua goi mailako zikloak egin ahal izango dituzu gure ikastetxean bertan. Mekanismoek erakartzen bazaituzte, biratzen eta mugitzen diren elementuekin aritzea gustuko baduzu, zatoz gure mekanizazioa ziklora.